Kalakan taldeak Artizar izeneko disko berria aurkeztu du gaur Donostian. Hirukoak azaldu duenez, azken 10 urteetan hainbat lurralde artista eta kolaborazio ikusi izan dituzte, baina beti ardatz bera mantendu izan dute, euskal kantua eta honi dioten errespetua. Lan berriarekin urrats berri bat eman nahi izan dute eta kantu tradizionalak elektronikarekin uztartu dituzte. Horretarako Peio Reparaz edota Andrew Kilan bezalako musikariekin lan egin dute. Egunon hemen Kalakan taldeak disko berria aurkezten, Artizar du izena eta estilo musikal berri bat aztertuko dugu edo saiatuko gira behintzat. Zer eta hor gure musika elektronika pixkatekin nahastu dugu. Eta desafio berri bat izan da, betiko horreka hori atxematea gure musika eta musika elektronikoaren artean. Igandean aurkezten dugu gure diska Biktore Horrenean eta hor izan ditugu Basabi taldea, Borja Kabelota bere laguna eta Aukeran dantza konpainia. Guri laguntza pixkat emaiteko disko hori aurkeztu.